Venga, 5 segundu izango da, hemen jarri eta hor, itxita ireke egin. 1, 2, bat. Venga, utzi hor, 10 segundu. Ba. Efa. Venga, urrengoa. Vale, urrengorako. Simplea, hartu behar ditugu. Izan, bi baldosa, bai, bi azulejo, edo beste zerbait. Hortarako, zer egin behar du, jarriko gara. Hanka baten gainean, bai? Eta hanka baten gainean gaudela. Hemen, salto gemo ditugu. Alde batea eta bestea. Ados? 15 segundu geratzen, bestea. Venga, 3, 2, bat, ba. Venga, aldatu bestera. Hiru, bi, bat, ba. Vale, perfecto. Orduan, ze gertatzen da orain? Bigarren blokea, bai? Bigarren errepikapena. Hartzen hartzen dugu, minutu bat. Bueno, gaude, minutuak ez da pasa, baina, bueno, bizkat arna sartzeko izan dugu, ezta? Vale, berriro hasiko gea, zein izan da lehenengo ariketa? Izarra, ezta? Bai, goratzen duzue? Bueno, horrekin jarraituko dugu ados, eta 10 segundutan hasiko gea. Venga, 3, 2, bat, ba! Venga, 10 segundu. Ba? Hurrengoa zerraka, wow! Eskalatzaileak goratu, bai, buruz bera, eta pausuak eskuak desbanduta, eta oinak, eta pausuak bularrean, bai, belaunak igoz. 5 segundutan. 3, 2, bat, ba! Venga, bai, belaunak bularrean, venga, hortxe. Pausa hondikea. Venga, 10 segundu utxio. 5, 3, 2, bat, ba! Bai, Juanek egotzen, Vale, horrengoa, sentadia, bai, goatu. Oinak, sorbalda lanturan zabalik. Belaunek, punta pasagabe, eta jetxirako. 5 segundutan. 3, 2, bat, ba! Venga, dutxu gara, azken amarrak. Ba! Vale, horrengoa, venga, gutxio falta dela ekipo. Vale, flexioa, bai? Bular, erbeso flexioa, eta kontrako hankara zabaldu, eta eskuarekin ukitzera.
5 segundutxotan. 3, 2, 1, ba! Hamar segundutxo. 3, 2, 1, ba! Hurrengoa, vale. Kore bai, abdominala, hankak itxita egitzen, Venga, gorrena, hau eta pasata. Venga, 5 segundutxo. 3, 2, 2, 1, ba! Venga, hautsi mutiak, zaneskak, venga, animo! Venga, guatu, ipurdia barrurantz. Ipurdia ez dateo, venga, hon! 10 segundu! 5! Ba! Hau ekipo! Hurrengoa! Vale, hanka bakarren jarriko gea. Horatu bai, baldosa bat hartu edo erreferentzio bat, eta hor saltuak batetik bestea. 1, 2, ba! Eta aldatu bestearekin. Venga, 5 segundu gutxi hor. Kitxo. Bueno, ze iruditu. Izerri pixka bota dugu ezta, nik gutxinez. Bai, baina, bueno, ez dugu segituan bukatuko, bale? Zuzenean, hola, dutxera jumaino, eta merenda bila o amaiketakon bila jumaino, luzaketa batzuk egingo ditugu, bale? Lasai, lasai. Eriko gara. Venga, ingo dugu. Hanka bat olestu, bestia luzatu, eta pixkanaka, gorputza, bidaliko dugu haraka, eta esku batekin saiatuko iristen. Beste eskuarekin iristen saiatuko gara. Suave, suave. Bestea pasako gara. Venga, luzatu. Beste eskuara ematen dugu. Bildu hanka, fuera. Bildu hanka eta bat atzera eraman. Eta hortxe gorputza ere bai, atzera bidaliko dugu. Biak tolestuta, bai, bino kasu honetan eskuina. Bai, tolestu dugu, eskuineko oinaren azpigaldea. Atzera begira, okiko dugu. Gorputza pixkat atzera bidaliko dugu. Vale, suave, suave, mugitu. Eta bestearekin berdina egingo dugu. Gorputza pixka atzerak botatzen. Pixkanak azpitituko gara. Eta hemen gaudela, bi puntetan apoiatuta. Ingo dugu kondoekin, kanporantz egin, bai? Belaunen barrukaldea ukitu, eta kanporaka ukitu. Eta hemen gaudela,
Bukatuko dugu beste bi ariketatxoekin, bai? Simplea, baina bukatzeko ezin hobe daude. Vale. Orain, kasu honetan jarriko gara belauniko, bai? Jarriko gara belauniko, belaunetan boia dut eta eskuak ere bai? Eta honetako beharko dugu koordinazio pixka bat, bai? Zer egin beharko dugu? Egin behar duguna da. Luzatu beso bat eta kontrako hanka, bai? Luzatu, ez altxa bakarrik. Orduan, helburua izango da, bai hankarekin eta bai besoekin ahalik eta urrunen iristea, bai? Hau da, denak nirekin. Pixka mantendu, bueltatu, eta guazen. Ahalik ahien luzatzen. Vale, eta posizioetan gaudela bukatzeko zer egingo dugu, bai? Labanketan gaude eta egingo dugu pixkat bizkarra luzatzeko eta lasaitzeko egingo duguna da. Bi mugimendu, bai? Lehena izango da sudurra, bularrerantz begira jarri, bai? Eta hau egiten dugunean, egin behar duguna da alderantzizko U bat bizkarraren zurrekin, bale? Hau da, kurbatura bat goraka eman eta gero kontrako mugimendua, bai? Buru ateako dugu eta bizkarrezurra sartu eta ikurri jatea. Eta kontrakoa, gazen. Bueno, equipo. Gaurkoz, hau izan da dena, gogoratu, ariketa hauek erabiltzakezuela egunero nahi izan ezkero, bai? Eta egin dezakezuena jokatu, lan egin dugu, 30 segunduz, bai? Gero atxeen 20 izaten, bai? Zuek ikusi, bai? Egin duzu hau moldatu daiteke, etorkizuen erabilne baldin baduzue, ariketak apuntau, eta egin dezakezuena da, ariketa denbora berdina erabili, baino atxeen aldi gehiagorekin, 20 segundu beharrean, 25 edo 30 izan daiteke, bale? Nire partetik hau izan da dena, eskerrik asko denoi, gustatu izana esperoet, eta familia guztia animatu izana, eta bestela, ekipo, zuek animatu berko duzu, ezta? Eutxi horri, besarkada bero bat, nire partez, eta laizter ikusiko gerakoan musu bat, bai? Ale, ekipo!